Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, puntu baten simetrikoa zuzenarekiko kalkulatuko dugu. Kalkulatu behar dugu haren simetrikoa R zuzenarekiko. Horretarako, hiru urrats hauek egin behar ditugu. Lehenengo eta behin, S zuzena kalkulatu behar dugu, perpendikularki R-rekiko eta atik igaro. Hau da, zuzen hau. S zuzena. Bigarren, R eta S ebaki puntua kalkulatuko dugu. Eta puntu hau izango da erdigunea, erdiko puntua. Orduan gero A' kalkulatzeko, beste bideoan egin dugun moduan, kalkulatuko dugu erdiko puntua izan da, bakandu. Orduan, S zuzena ateratzeko, lehenengo eta behin behar dugu DR vektorea. Beste bideo batean ere duzue, nola ateratzen den hau implizitutik. Vektorea izango da, buelta eman behar dugu bi koordenatu hauek, bat, orduan izango da, bat, bat bi bada, bi bat izango dira, eta aldatu behar dugu signo bat, hau edo hau, nik hau aldatuko dut. Hau izango da R-ren vektorea. Gero, perpendikular bat ateratzeko, egin behar duguna da berriro, buelta bat eman, eta signo bat aldatu. Hau da, bat, hauek izango dira gure zuzenaren koordenatuak. Hau, bi aldiz, edo aldiz egin ondoren, hartu aldituzue komponente hauek, koordenatu hauek eta kito. Bat. Bale, eta gero, puntua da A, bat. Orduan, S zuzena, hobe dela, implizituan jartzea gero ebaki puntua kalkulatzeko. Hau ere, beste bideo batean dago. Orduan, buelta emango dugu, X, bat, hau, eta signo bat aldatu behar dugu. Eta gero falta zaigu, C parametroa kalkulatzea. Horretarako puntua erabiliko dugu. Bat, ordezkatuko dugu, ken bat gehi C, berdin 0. Eta S zuzena izango da X keni berdin 0. Hau izango da lehenengo urratsa. Bigarren urratsa da ebaki puntua. Horretarako horregatik egin dugu implizituan, sistema egingo dugu. Ken 6 berdin 0. Eta orain, sistema egingo dugu. Adibidez, laburtzen metodoa erabiliko dugu. Gehitzen badugu, bi isa, ken 6 berdin 0, minusi gehi 0. Orduan, X izango da 3. Eta gero, hemen 3 bada, izan behar da ere 3, ordezkatuz. Bai? Orduan, M puntua izango da 3. Orain, bideo horretan agertzen den moduan, A' kalkulatzeko egingo dugula izango da bi aldiz M, bi bider 3, minus puntua, minusa. Eta I gauza bera, bi aldiz 3, minus bat. Azkenek bi koordenatuak geratzen dira berdin, 6 ken bat bost, 6 ken bat bot, eta bost izango da A'. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta blogorrian jarraitu jakindun.